Gaur berton bildu gara, ekainako 27, arratsaldeko 7 direnien, ohiko udal bilkura egiteko asmoz. Eta beti honakoetan egiten izen dugun moduen, egiaztatuko dugu beharrezko gurune dauen ala ez. Bertoratukoak honakoak zarie. Alde batetik, Unai, Pepi, Iker, Amaia, Aritza, Amets, Irati, Gorka, Bego, Naiara eta Jabi. Beraz, danok etorri zarielez, organue eratutzat hartu alda. Hasik eraman gotzegu orduen sesioari, lehengo puntu egaz, eta lehengo puntuen agertzen dana 2024ko maiatzaren 30ean egindako ohiko bilkurarenak eta honestea hala behar balitz. Inok ez badeko ezer esateko, bozkatuko dugu akta onartzea, botoak alde? Hau batez. Urrengo puntu izango litzake alkatetzaren dekretuen berri ematea 2024ko 236tik eta 280 226garrena da trafiko isun baten aurka jarritako errekursoa baiestea. 237 trafiko isun baten aurka jarritako errekurtsoa ezestea. 238 obligazioen ordainketa onartzea, 111.162,19 euro gaitik. 239garren dekretue obligazioen ordainketa onartzea 1.880,55 eurokoa. 240garren dekretuek eudelek eta osasun sailak Osakidetzak sinatutakoa den da 2008an hitzarmenaren 2022ko urteari dagokion klausula gehigarriak onartzea. Honen bitartez, 20.689,54 euro onartzen dozkuz Osakidetzako konsultorioa gaitik finantzatzeko. 241garren dekretuen udaltzain baten bitarteko funtzionarioaren izendapena. 242garrena, SAC digitaleko administrari plaza baten hautaketa prozesuko epaimaiko kide izateari egindako ukoa. 243, trafiko isun espediente bateri hasiera motea. 244, nominak ordaintzeko ebazpena. 245, kontratazio mailak lora zaintzan konkretuki, Belako Lanak SL enpresari 2024ko maiatzaren 21ean egindako esleipen proposamena onartzea. 246, bizileku bat lehengoz okupatzeko lizentzia ukatzea. 247, lokal bat banatzeko lizentzia ematea. 248, Bakioko Udalaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea gazte politika integralak ezarri bultzatu eta garatzeko. 249, obrak legeztatzeko espediente bati hasiera ematea. 250, alkatetzaren 303/2022ko dekretuan onartutako lur banaketa baimentzea. 251, jabekideen komunitate bati baimena ematea gas armarioa eta kontagailuak lekuz aldatzeko. 252, administrari baten bitarteko izendapena luzatzea. 253, 2023ko ekitaldiko lehenengo 6 hilabeteari dagokion merkate errolda honestea. 254, hirigintza legezkotasuna babesteko prozedurari hasiera emateko ebazpena. 15, 3 hilabeteko luzapena ematea bizileku bateko obrak hasteko. 256, obligazioen ordainketa onartzea. 257, espediente bati hasiera ematea zenbait pertsonari biztanleen udal erroldan baja emoteko. 258, SAC digital administrari plazen hautaketa prozesuko epaimai kalifikatzailearen osaera aldatzea. 259, behin betiko onartzea udaltzaingo agente gisa udaltzaingoan sartzeko prozesuaren deialdian dagokion onarpen eta baztertuen zerrenda. 260, kredituaren aldarazpena onartzea. Konkretuki, 8garren kreditu aldarazpena, gerakinaren pentsu 459.972,72 eurokoa. 261, birziklatze puntuetan aireko 15 konpostagailu eta lurreko 5 konpostagailu eta Bakioko egituratzailea biltegiratzeko 5 ontziren hornidura eta muntaia kontratatzeko espedientea honestea. 262, 7 birziklapen puntu hornitzeko eta muntatzeko esleipen prozedurari hasiera emotea. 263, obligazioen ordainketa onartzea.
2.917 eurokoa, udal gaztedi 2024ko gastuak. 274, alkatetzaren 187 2024 ebazpenean eskatutako dokumentazioa aurkezteko epea luzatzea. 275, aldapa stream bike maraton martxa solidarioa antolatzeko baimena. 276, obligazioen ordainketa onartzea, 63.476,42 eurokoa. 277, bakiok ondartzan surf eskolak emateko lizentzia duten eskola, erakunde edota pertsonen berri emateko ebazpena. 278, etxe bizitza bateko teilatuan estalkia eta terrazako baranda berrizteko obra lizentzia ematea. 279, Arko Valoraciones S.A. enpresari kontratu txikia esleitzea bakioko udalerriko etxe bizitzen prezioak aztertzeko. 270, funtzionario baten nomina ordaintzeko ebazpena. 271, itxaso Reyes Arrebolak bakioko udalari zorzion 9.571 euroko zenbatekoa behin-behinean onestea. 272, Zeprenor enpresari kontratu txikia esleitzea porturako pivoteak eta seinaleak hornitzeko. 1.706,52 euroko presioan. 273, Garbibakio enpresari kontratu txikia esleitzea udalerriko hainbat eremutan 2024ko ekainetik urrira bitartean paperontziak biltzeko 6.000 eta 50 euroko presioan. 274, alaitasuna eguna ospatzeko baimena. 270, izartxikiren kontzertu egiteko materiala lagatzea. 276, Gaiabi, Gaizka Abio, enpresari kontratu txikia esleitzea, udala iraikin batzuk pintatzeko lanak egiteko. 9.697,50 euro presioan. 272, Bakioko lorategi eta berdeguneak zainduta mantentzeko zerbitzua kontratatzeko lana, belako lanak enpresari esleitzea 2 urterako 209.697,4 euro sentimotan. 278, Presero enpresari kontratu txikia esleitzea 2024ko ekainaren ekorketa mekaniko zerbitzua emoteko 12.520,33 euroko presioan. 279, Osondeos Occidente enpresari kontratu txikiaren esleipena ingurumen sundaketak egiteko bakion piezometroak instalatzea, 14.800 euroko presioan, eta 280, trafiko isun baten aurka jarritako errekurtsoa baiestea. Aipatzeko, egiz esan kontratu txiki guztieko engoan prezio eta guzti eta zetarako diren azaldu direlez, igual, komentatzeko 277. Dekretua komente gureko genke, hau da, aurten aurrek urtean moduan, 4 lizentzia gongo dira ondartzan surf eskolak emoteko, orduan egiten duguna da, 277. dekretu honen bitartez, erabaki hori hartzen da, 4 eskola gongo direla lanean Bakioko ondartzan, eta detektatuz gero, lizentziarik ez tekon eskolak emoten, hor asaltzen da, dekretu honen bitartez asaltzen da, zer egin beharko genken. Orduan, guretzako, importantea da erabaki hau hartzea, batez ere surf eskolak eta elkarteak horrela eskatuta, edo zein herritarrek detektatzen badeu, herriko eskolatik aparte beste non hor dauela eskolak emoten, udalari abisatu behar jakola, jagokon prozedura martxan ipinteko. Besterik ez, orduen dekretuguen barri izen dozue, eta besterik ez badago, hurrengo punture pasekoara. Hirugarren puntu izango litzake 2023ko kontu orokorra onartzea hala badagokio. Maiatzak 13an kontu batzortetik pasesan
kontu orokorra, 2023ko kontu orokorra. Batzorde berezi honek aldeko irizpena emon eutzen. Horren ostean, 2024ko maiatzaren 23an Bizkaiko boletinean argitaratu zen, eta 15 lan egunean jende aurrean esarrita egon zen, eta esan egon horren kontrako alegazio horiek. Orduen, bertora dakargun erabaki proposamena izango litzake 2023ko kontu orokorra onartzea beti be kontuen izenda, epe barruan formulatu izendala eta beharrezko prozedura segidu dauela. Inok espadeko zertzerik bozkatuko dugu. Botoak alde? Hau batez. Hartu inatenan zatea da, honen ostean datorren pausue legeak esartzen dauela, eta dala herri kontu epaitegiari gaur onartutakoaren barri emotea. Laugarren puntu izango litzake, 2024ko ekitaldiak Bakioko kultur eta kirol elkarteek diru laguntza jasotzeko eskabideari buruz deialdia onartu hala behar balitz. Kirol eta kultur elkarti egiten deurien lana diruz laguntzeko deialdia zabaltzea da honen helburua. Orduen, proposamenak jasotzeko deialdia. Orduen, kontuten hartu behar da. Oinarri zen, 2016ko urri zen onartu gendun ordenantza baten oinarritzen dela hau. Aurten bere, 30.000 euroko boltsa bat ipinten dugule kirol eta kultur elkartein esku. Eurek egiten deurien 2024an egindako ekitaldi eta ekintza desberdinek baloratu eta dirua banatzeko. Eskabideak boletinean argitaratu eta hilabete dekiela aurkeztuteko. Orduen hor asmoa izango zen, boletinean aurkezten danean erabakize edo deialdi hau, kultur elkarte guztizeri bidaltzie, hilabeteko epea dauela diru laguntzak eskatzeko. Eta gero, puntuazioan kontutan hartu beharrekoak, zer baloreko dan, euskeraren erabilera sustatzea eta proiektua euskeraz garatzea, horregaz gehienez 10 puntu jasoko dira. Berdintasuna sustatzea gizonezko eta emakumezkoen artean, gehienez 5 puntu. Taldearen implikazioa eta lankidetza udalak antolatutako jardueretan, gehienez 10 puntu. Proiektuaren ezaugarri desberdinak, gehienez 10 puntu. Eta hor, kontutan hartzen direna da, jardueren maiztasuna eta kopurua, egindako jardueren ikus-entzulen kopurua, elkarte eskatzailearen kide kopurua. Eta gero, azkenengoa izango zen, gehienez, 20 puntu jaso aldeuriez, bestelako gai batzuk jorratzeagatik. Orduen, horre puntuatzen direnak dira, euskal kultura edo Bakioko irudia kanpoaldean zabaltzea eta sustatzea, genero berdintasuna, euskararen erabileraren sustapena, ezin duen edo etorkinen integrazio eta antzeko gaiak hobetzeko antolatzen diren ikastaro edo hitzaldietan parte hartzea, ezinduak edo eta etorkinak integratzeko ahaleginak, 2 puntu, belaunaldien arteko harremanak sustatzeko egindako ahalegina, 2 puntu, proiektu bakoitzaren alde berritzailea eta osagarriak, beste ataletan jorratu ez direnak, 3,5, bestelako laguntza ekonomikoak eskuratzeko egindako ahaleginak, loteria, kamisetak, udalez gaindiko erakundeak, 3 puntu, laguntza eskatzeko aurkeztutako txostenaren kalitate eta zehaztasunak, 3 puntu, elkarte bakoitzaren aintzinatasuna, 1,5 puntu. Honek dire, baloratzen diren irizpideak. Orduan, hau da, laburrien esan da, deialdi honen helburue eta baloratuko direnak. Bai esan gure duguna da, ordenantza, 2016an onartu zala, elkarte guztizekaz, dinamika parte hartzaile bat martxan ipini zala, hau aurrera tarateko, eta bai ikusten dugula, 2016tik ona gauzak asko aldatu direla, eta orduan, igual, momentu edala,
barriro bere diruz laguntzeko irizpide honek baloratzeko eta danon artean apur bat barrizek plantilletako edo behin baloratzeko eta jakiteko bide honetik goazen edo gauza batzuk aldatu behar dugu. Orduen asmoa da aurten holan ataratea, baina datorren urrizen ja elkartikaz batera dinamika txubet martxan ipintea, diru laguntzak horrela esleitu behar diren edo ez, hausnartzeko eta erabakiak hartzeko. Batamatek ekarpenik edo argibiderik behar badau? Orduen besterik ezean, bozkatuko dugu, botoak alde? Hau batez? Bosgarren puntu izango litzake, 2023 ikasturteari dagokionez, euskara ikasteagatiko diru laguntzaren deialdia honetzi hala behar balitz. Hemen aurrekontuetan onartu gendun moduen, 2.000 euroko boltsa bat deku, euskara ikasten dausen herritarrari diru laguntza emoteko. Orduen, beste urte batzutan moduen, jaso gure deurenak, bakizon erroldatut egon beharko deure, gitxienez, 175 asistentzia auki bar deure klasietan, eta bakioko udalagaz horrik ez deurekoin biher jaso alizeteko. Orduen, asmoa da, deialdia zabaltzea, herritarrak 2024ko azaroaren batera arte, eskabideak egiteko udalean. Eta gero, eskabideak egin ostean, baloratuko da, eta hartuko da erabakize. Batamatek ekarpenik? Besterik ezean bozkatuko dugu onartzea? Botoak alde? Hau batez? Hurrengo puntu izango litzake UNICEF. Eta UNICEF puntu honek azpi puntu bidekoz. Ekintza plana onartzea, hala badagokio 2025an aurren hiri adizkidearen behin betiko zigilura aurkeztu alizateko, eta bigarren azpiatala bakioko aurren hiri lagun izateko, hautagaitzaren aitorpen zigiluaren 2024ko deialdian bakio aurkeztearen aldeko adierazpen instituzionala. Lehenengo tokiko plana onartzea. Aurreko pleno baten onartu gendun tramiteak hastea UNICEFeko sigilu hau lortuteko. Orduen, gure danori, udalari, ipini gontzan erronkan dizen nahi zen, ekainien onartutie plana. Hori dalako ezinbestekoa UNICEFeko sigilua lortuteko. Orduen, diagnostiko bat eginda, hortxadaren sigilu hau lortzeko laguntzen edo aholkatzen dabien enpresa, orduen, euren bitartez egin dugu. Diagnostiko bat eta osatu da aurren tokiko plan bat. Orduen, egize da, abize da baten egindako plan bat dela, baina, azkenien, kontutan hartu behar duguna da, plan honek eukiko deuzela 5 helburu, 5 helburu horrek betetuteko konpromiso gitxi betzuk hartuten dugu zela udal moduan, baina gero horrek 5 helburu horren barruen hainbat gauze gehiago egin ahal izango doguz umeen eskubideak bermatuak izateko. Orduen, guretzako hau da plan hau erabiliko dugu umien eta gaztien aldeko edo eskubidien aldeko politika desberdinak egiteko. Guretzako hau erronka bada, azkenean betetu beharreko zeo zer da. Minimo batzuk dakar guzona, baina gero maksimoatara bere ailegalko gara. Orduen dalez, tramite administratibo oso zorrotza dalez, eurek egin dozkuez bi papel, zer irakurri behar dugun edo zer onartu behar dugun zer herri guztizetan etzen da bardine. Orduen, lehenengo lehiduko dut tokiko planana. Eta gero, hautagaitza onartzeko mozinoa. Orduen, lehenengo hori tokiko plana.
UNICEF, Espainiako batzorde buru den haurren hiri lagunak, ekimenaren helburu nagusia da, gure herrialdeak 1980an berretsi zuen haurren eskubidei buruzko konbentzioaren aplikazioa sustatzea tokiko gobernuen eremuan. Horretarako, Gazteria eta Haur Ministerioaren, Estatuko udalerrien eta Probintzien Federazioaren eta haurren eta nerabeen beharrizan eta eskubideen UNICEF, Unibertsitate Institutuaren eta UNICEF Estatuko batzordearen babesa jaso du. Horiek osatzen dute ekimenaren idazkaritza iraunkorra. Udalbatza honek 2024ko ekainaren 27an haurren hiri lagun izateko hautagaiaren eskaera aurkeztea onartu zuen. Haurren hiri lagunak ekimenaren idazkaritza iraunkorrak aplikatzeko deialdiaren oinarrietan ezarritako betekizunen barruan aitorpena emateko ezinbestekoa da haurren eta nerabeen tokiko planerako udalbatzan ordezkatuta dauden indar politiko guztien babesa izatea. Horretarako beharrezkoa da plan hori udalbatzak onartzea. Bakioko haurretan nerabeen tokiko plana onartzea proposatzen diogu udalbatzari. Ez dut ez explike bost helburu horrek. Pentsa dut, bost helburu dire. Balioetxia izateko eskubidea, errespetatua eta ondo tratatua izateko eskubidea, entzuna izateko eskubidea, funtsezko zerbitzua jasotzeko eskubidea, ingurumen seguru eta garbietan bizitzeko eskubidea, haur izateko eskubidea. Orduan, bost eskubide horrek dire, gure planak barne hartzen deusenak. Hola, moskatuko, lehi duta moskatuta behin. Bat amatek ekarpenik edo egiteko deko puntu honeri, ekintza planari? Bakarrik azpimarratu esan zunaz haur, gazte eta familiei zuzendutako plan honegaz, esan zuen modure, abenduan hartu gendune konpromisoan oinarriz, lehen etapa bat gaindituten dugu, UNICEFeko agiri honen ibilbidean. Eta horregaia esan aldugu geur bai, badeko gule, haurtzaroaren eta nerabazaroen aldeko ekintza plan bat. Bai esan behar dugu bai, Eusko Alderdi Jeltzaletik komentatzen dugula, zikeratik argi dugula haurtzaroa eta nerabezaroen ongizatea gure etorkizuneko gizartean oinarria dela, eta plan honegaz, 5 puntu edo helburu horrekaz, alkartasuna, errespetua eta bakea sustatzen dira, eta ezinbestekoak direnak guztiontzat, bizikidetza eta etorkizun hobea bermatzeko. Hau izango da lehenengo pausua, eta alde botako botoa emongo dugu, eta gero bigarren pausua izango da ja, UNICEFeko haurtzaroko hiri laguna izateko hautagaitzaren eskaerara aurkeztea. Ez dakit orain ingo dugun bat, gero bestea, baina, Plana, ez? Plana da lehenengo. Plana boskatu. Zer eta zer. Eta gero. Eta gero lehiuko dut hau azkenengo parrafoa. Eta horri bere boskatu emar dugu. Gero, zertifike berda, boskatu indala. Ez? Orden lehenengo plana. Ez? Eta gero beste. Hori da, bai. Beste ekarpenik espadau, boskatuko dugu ekintza plana onartzea. Botoak alde? Hau batez? Bigarren azpipuntu izango litzake bakioko haurren hiri lagun izateko hautagaitzaren aitorpen zigiluaren 2024ko deialdian adierazpen instituzionala. Orduen, hemen esaten dugunera, udal osoko bilkurari proposatzen diogu UNICEF-eri eskatzea haurren hiri laguna aitorpenaren hautagai izateko izapideak has ditzala eta haren laguntza eta lankidetza izan dezala gure herrian haur eta nerabeei buruzko politika garatzeko, etengabe hobetzeko eta berritzeko. Esan behar dugu, lanaren edo lorpen honen gehiengoa gure aurren lan garrantzitsuari esker gala, lan pilo bat egin dabe eskolako aurrek. Eurei esker parte handi bat aurrera atara da.
Beraz, orain beste ekarpenik ez badau, bozkatuko dugune da, lehen aitatu dodana, Bakioko Haurren Hiri Lagun izateko, hautagaitzaren aitorpen sigiloan deialdian aurkezteko aldeko adierazpen instituzionala. Botoak alde? Hau batez. Zazpigarren puntu izango litzake, San Juan Dolosak 2024ko txosnak esleitzeko oinarriak onartzea hala badagokio. Bueno, hau bere, ja abuztuko jaizetarako txosnak esleitu behar dire, orduen, abuztuen 28tik 31 biak barne, Zubiaurreko eremuen jaien eremuen, 5 txosna jartzeko oinarrizek ataraten doguz, ataratea proposatzen dugu, orduen, igezko baldintza bardinetan ataraten doguz, baina bai iruditu da asko importantea aurreko batzordean komente gendun moduen, lekuen banaketari bebai, lekuen banaketaren ganako punto bat sartzea. Batez be, txosnen artean, ezin egonik ez hortzeko. Orduan, planteatzen gendun aldaketa zen edo sartzea zen, 5 txosnek aurreko urteetako errotrazio sistema betetu beharko deurela, segize da aurreko urte guztietan adostasunez errotazio sistema bat egon dela, azkenien lekuak erabakitzeko, eta planteatzen duguna da, oinarrizetan ipintea, 5 txosnek errotazio sistema hori jarraitu beharko deuriela. Eta txosna berririk baldin eta badau, errekatik hurbilen dauden tokietan kokatu beharko direla. Txosna bat bada barrie, errekan kokatuko da. 2 txosna badauz, urrenkeran errekatik hurbilen errotazio hori mantenduta, jarriko zen. Orden, hau sartu dugu, ez egoteko ezin egonik, ez txartu lerturik. Baina beste guztie, berdin mantentzen da. Honen ganera ekarpen edo argibiderik, besterik ezean bozkatuko dugu, botoak alde, hau batez. Hurrengoa 8. puntuak azpipuntu bidekoz. Palestinari buruzko mozioak onartzea hala badagokio, lehenengo Bakioko udalaren adierazpena da lehenengo azpiatala, eta bigarrena izango litzake Gernika Palestina elkartearen adierazpena, bigarren azpiatala. Udaleko banatute bozkatuko dugu. Orden lehenengo irakurriko dut udalekoa. Gazako genozidioaren aurrean, Bakioko udalak Palestinako giza eskubideen urraketak berehala eteteko eskatzen du. Gauzak horrela, honako eskaera hauek egiten ditu. Gazako zerrenda ipinten dugu, honek bere. Gazan, sueten iraunkorra eta bermeduna eskatzen dugu. Israeli armakera bat enbargatzeko eskatzen dugu, Europar Batasunaren lurralde osoan. Babesa eman nahi diogu nazioarteko zigorgorteko fiskaltzan, Gazan eta Zizkordanean urriaren 7tik aurrera egindako krimenak ikertzeko abiarazitako prozesuari, bai eta krimen horien erantzuleek gortean kontuak emateko prozesuei ere. Eta azkena, Europar Batasunaren barruan, Gazan eta Palestina osoan urriaren 7tik egindako krimenen erantzuleen aurkako zigor ekonomiko eredugarriak esartzea bultzatzea, beti ere horien artean Israelgo gobernuko agintariak eta legezkanpoko asentamenduentarako kolonoak sartuz. Ekarpenik edo? Gauzutako puntua da, beraz, guk hemen gure taldeak adostasuna aurkeztuko dugu. Besterik ezean orduen bozkatuko dugu Bakioko udalak egindako adierazpena, botoak alde, hau batez. Eta bigarren azpiatala izango litzake Gernika Palestina elkartearen adierazpena.
Zioen azalpenetik hasiko naiz. Estatu sionistak Palestina erasotzeko hautatutako erabakiaren ondorioz, joan den urriaren 7tik milaka pertsona hil ditu. 100 herritar zauritu eta palestinar asko alde egitera derrigortu. Hala baina, bonbetatik ihesi leku seguruago batera heltzeko aukerarik gabe, ari dira Israelek mugak itxi eta blokeo egoera mantentzen duelako. Urriaren 7az geroztik, Israelek 30.000 palestinar baino gehiago hil ditu, eta 12.000 baino gehiago haurrak dira. Israelgo estatuak herritarren kontra hasitako oldarraldi indiskriminatua justifikaziorik gabeko erasoa da, inoizko larriena. Eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa nabarmena ere, bertako eremuaren egonkortasuna eta segurtasun globala arriskuan jartzen dituena. Horregaitik guztiagatik, Bakioko udaleko alderdi politikoei honako hau onar desatela eskatzen diegu. Eskatzen dozku, txarto zioen azalpenetik hasinaz, baina eskaera egiten duena da, dinamika honetara bildu garenok, Palestinaren egoerari kezkaz eta morruz begiratzen diogun norbanakoak gara, herritarrak. Bat egitera eraman gaituen kezka eta amorru hori, herritar gehienek partekatzen dutela uste dugu. Herritarrengandik gertuen dagoen erakundea izanik, ezinbestekoa iristen dugu, Bakioko udalak herritar gehienon kezka eta amorru hori, bere egin eta egunez egun Israelgo estatua egiten ari den nazioarteko zuzenbidaren urratxe larria salatu esan. Orduan, herritar talde bat dire, Gernika Palestina dinamikaren barruan, txapel horren pean elkartu direnak. Orduan, eskatzen deure. Bakioko udalak irmotasun oso arbuiatzen ditu, Israelgo estatuak Gazako zerrendan zein Palestinako beste lurraldeetan egiten ari den ekintza militarrak. Justifikaziorik gabeko erasoa da, eta herritarraren segurtasuna eta egonkortasuna ahultzen ditu. 2. Bakioko udalak erasoak berehala gelditzeko eskatzen du. Eta Israelgo armada Palestinatik erabat erretiratzeko. Palestinaren burujabetzarekiko eskubide osoa eta lurralde osotasuna erabat babesten eta errespetatzen ditu. Bakioko udalak Palestinari eta hango herriari erabateko elkartasun eta estimua adierazten die. Bizien galera deitoratzen du eta atzeka bezakona agertzen du biktimengatik eta herritarren alferrikako sufrimenduarengatik. Bakioko udalak Europar Batasunari eskatzen dio beharrezko laguntza finantzarioa eta humanitarioa eskaintzeko Palestinari nazioarteko komunitate osoarekin koordinatuta. Larrialdiko erantzun humanitarioan ahaleginak areagotzeko eskatzen du. Israelgo estatuari gogorarazten dio nazioarteko zuzenbide humanitarioa errespetatzeko bete beharra. 5. Europar Batasunari, Espainiako estatuari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die ahalik eta azkarren antolatzeko eraso militar horretatik erator daitezkeen errefuxiatuak ahalik eta baldintza onenetan hartzeko. Eta agintari eskudunen esku jartzen du harrera espazio bat Palestinatik iristen diren errefuxiatu horiei harrera emateko. Halaber, konpromiso hartzen du harrera duina bermatuko duten espazioak eskaintzeko haur palestinarrei. 6. Bakioko udalak irmo eskatzen dio Israelgo estatuari nazioarteko legedia errespetatzeko, armak baztertzeko eta bide diplomatikoetara itzultzeko. 7. Bakioko udalak Europako Batasunari eskatzen dio ahalegin handiago egin dezala kudeaketa diplomatikoen bidez deseskalatzea bultzatzeko eta bakeari eusteko. 8. Bakioko udalak larrialdi humanitariorako diru laguntza bat onartuko du, tokian bertan lanean ari den erakunden batentzat, Palestinari modu seguruan helduko dela bermatu daiteken unean. Bakioko udalak konpromiso hartzen du, Israelgo jatorria duten pertsona elkarte edo eragileekin kirol, kultur edo eta bestelako izaera duten ekitaldirik ez antolatzeko. 10. Bakioko udalak bat egiten du Israelekiko boikot ekonomikorako deialdiarekin. Eta konpromiso hartzen du Israelgo jatorria duten produktu edo eta kontrataziorik ez egiteko. Ez Israeldarren zigor modura, Israelgo estatuak Gazako zerrendaren zein Palestinako beste eremuen aurkako
erasoak bertan bera utz ditzan, okupazioa amaitu desan, apartheid sistema eraitsi desan, eta errefuxiatu palestinarren itxulera eskubidea berma desan presio neurri gisa baizik. 11. Europako Batasunari, Nazio Batuen erakundeari eta estelako nazioarteko eragileei, Israeli laguntza humanitarioari sarbidea emateko mugak berehala zabalditzan, exigitzeko eskatuko die Bakioko udalak. 12. Bakioko udalak Palestinako bandera balkoi nagusian jartzeko konprometsua hartzen du, Palestinako herritarrekiko elkartasun keinu gisa. 13. Bakioko udalak Gernika Palestina herri ekimenak antolatuko dituen ekintzekin bat egingo du. Hau da. Honen kanera bat amatek ekarpenik edo? Hemen guk talde moduen hitz batzuk esan nahi ditugu. Lehenik eta behin esan, lehen adostasuna moduen erabat gaitzesten dugu zela Israelgo estatua Palestinari egiten ari den eraso indiskriminatuak. Honekin lotuta egoera larri hau ikusita eta Palestina herriaren sufrimendua bai ikusita zueten humanitarioa eskatzen dugu Gaza eta Palestina osoko ume, gizon eta emakume guztiak sufritzeari eusteko. Era berean bebai esan nahi dugu, eskatu nahi dugu Israeli erabaki internazionalak betetzea. Bestalde batetik bebai, irmoki salatzen ditugu, Israelgo estatuak azpiegitura zibiletan, ONG, langile, bolondrez, mediku eta kazetarien kontra egiten ari direzen erasoak. Mozio honi dagokionez, Gernika Palestinako elkarteak aurkeztu duen mozioari dagokionez, egia esan puntu askorekin bat gatozela, badauz puntu batzuk, ez gatozela hainbeste. Eta uste dugu mozio honetan ez dela gertakarien kontakizun objektibo bat egiten, ez dela adibidez Hamasek urrian egindako atake terroristari buruz ezer esaten, eta hemen guk talde moduan, Euskal Alderdi Jeltzale talde moduan, esan edozein atake edo edozein arazo terrorista eta indiskriminatu salatzen ditugula. Mozioari dagokionez eta puntuetan zentratzen bagara, esan 9 eta 10 puntuekin ez gatozela bat. Uste dugu ez dela bidezkoa, Israelgo biztanleri zibil guztiak kondenatzea Israelgo gobernuari kalte egiteko. Albistetan ikusi aldugun moduan, esan behar dugu, Israelgo biztanleriaren zati bat ere, gobernuaren kontra dagoela. Ez da, orduen beraz, guk uste dugu alde batetik dauzela herritarrak eta beraien bizitza, eta beste alde batetik dago, gobernuak eta talde terroristak egiten dituzten ekintzak. Beste puntu bat, 12. puntuari dagokionez, uste dugu bandera jartzekotan, Bakioko udaladan erakunde moduko balkoian bandera jartzen baditugu, uste dugu konfrontazio guztiena jarri behar dugula. Hordeko adibidez, Europako herrialde bat, Ukraina bebai, uste dugu bebai, Palestinakoa jartzen bada, Ukrainakoa bebai jarri behar dugula. Beraz, esan dugu moduan, aurreko puntuan gure adostasuna erakutsi dugu, Israelgo estatuari, Israelgo gobernuari eskatzen diogu, zueten Gazako franjan, eta, hori salatu edozein eraso terrorista eta ekintzak, eta, guk hemen gutxi gehiago esateko. Uste dugu azaldu dugula gure ikuspuntua, mozio honi dagokionez, beraz, guk esandakoari begira, abstenitu egingo gara puntu honetan. Nik batez be, guk baiezko botoa emango txegu, alde batetik alde gauzelako, puntu guztietan, bat egiten dugu. Egia da, udal moduan zailtasunak ikusten dugu zala, puntu batzuk bere osotasunean betetzeari, askotan boikot ekonomiko bat egiten dugunan, ez hor badauzelako hainbat gauze ezagutzen ez dugu zanak, igual enpresa batzuk Israelen parte hartzen deure, baina era zuzenean izan beharrean beste era batera kolaboratzen deure, orduan hor bai ikusten dugu zailtasun bat, baina bai pentsetan dugu
boikota egin ahal izateko lehenengo borondatea saldu behar dela, ez? Guretzako boikotaren puntua izan alda, ez? Gorka, zuk esaten dozun moduan, dinozu, jo. Eske, izatez, hemen boikot bategaz, zibilak bebai edo Israeleko pertsonak edo herritarrak bebai zigortzen duguz. Baina egia da, momentu honetan, munduko herritar moduan, egiteko edo gure eskuetan egin aldugun gauza bakarra dela, boikot bat egitea, estatu bateri, estatu horrek sufritzea, eta estatu hori kontziente danean, sufrimendu horrek, ez? Hau da, elefantea mugidu egin behar dugu. Israel jesarri egin behar da, armak utzi behar ditu. Noiz jesarriko da elefantea? Ba, bere koste politikoa, benefizioa baina handiagoa denean. Noiz da koste politikoa handiagoa? Ekonomikoki sufritzen duenean, bere herriak sufritzen bade, mobitu beharko da. Zeberak badeko ardura bat, bere herriaren behar izanak eta eskubideak gestionatzeko. Baina hau ez dugu egiten herri Israeldarran kontra. Hau egiten dugu Palestinako genozidioaren kontra dauen herritar Israeldar horiei laguntzeko, bere gobernua mugitzen. Hori da perspektiba. Eske dekogun arma bakarra da. Bestela, adierazpen honetatik aparte, berbatatik aparte, eske ezin dugu beste gauza bat egin, espada boikot ekonomiko bat. Eta gero, banderarena, hombre, nik pentsetan dut, uste dut, ez dela momentua politikoki eztabaida bat aurrera bateko, baina Ukraina eta Palestina ezin dire maila berean jarri. Ezin dire maila berean jarri. Batetik, Palestina ez delako estatu bat. Hemen eskabiz berba egiten bi estaturen arteko gatazka baten inguruan. Eske ez da hori. Bat, ez da estatua. Eta inok ez du aitortzen estatu moduan. Horregaitik hitz egiten dugu genozidioaren inguruan. Ez delako estatu bat. Eta gero, Ukrainian alde, edo Ukrainiari armak emotearen alde, leku guztietan, adierazpenak egiten deuz EAJak, eta gero, Palestina eta Ukraina bateratu behar duguz. Eske ez dauz plano bardinean gatazka honik, ezin duguz bardin tratatu. Eske hemen genozidio baten inguruan hitz egiten gabiz. Ez da bi estaturen arteko gatazka baten inguruan hitz egiten ari. Orduan, guk bai uste dugu, gobernu moduan, ardura hau hartu nahi dugula. Batez ere, Palestinako herriagaz elkartasunean. Eske, Gernikako bombardaketaren inguruan, Txinan hitz egiten deurenean, edo Gernikako kuadroa, Txinan, Japonen, edo beste estatu baten ikusten dugunean, eta munduko beste herri batek ataratzen dugunean, unkitu egiten gara. Heltzen dazku elkartasun hori, ba hori egitera goaz. Simbolikoki, herri honek elkartasun olatu bat adirazi, eta olatu hori heldadila Palestinar arte, ez? Orduan, uste dugu, bai dala momentua, elkarte honegaz edo herritar honegaz batera, adierazpena onartzeko. Orduan guk aldeko botoa emoten dugu, eta badakigu aldeko botoa emonta, mozio hau aurrera urtengo dela, eta beraz, punto guzti honek, zelan betetuko duguzan, aztertu beharko dugula. Orduan horregaitik, iruditu da importantea, gobernu honek arduraz jokatzen duela adieraztea. Osea, hartzen dugun erabakia, arduraz hartzen dugu, eta konbentzituta, puntu horretan, bi puntu horretan esaten dana bere, egin behar dugula. Ekarpenik honen ganera? Nik honakoan planteetan dutxotena zer da, osotasun baten planteako dela mozioa edo puntuz puntu? Ez osotasun baten. Osotasun baten. Bai, gure ikuspuntua hori, mozio bateri baiezkoa moteko puntu guztietan egon bar gara doz, eta esan dugun moduen
puntu batzuekaz ez gatoz ados, eta gu bere, arduraz aktuatzen dugu, gure ikuspuntua eman dugu, eta beraz abstenitu egingo gara. Orduan, bozkatuko dugu bigarren mozio hau, Gernika-Palestina elkartearen adierazpena. Onartzearen alde, botoak alde. 7 boto alde. Abstentzioak. Eta 4 abstentzio. Beraz, onartutzat hartu alda. Eta hurrengo puntu izango litzake eskaerak eta galderak. Inok espadeko eskaerarik eta galderarik 8 erengitxoetan amaitutzat hartu alda gaurko sesioa.